Katalunian egunon eta Belgikan Gabon, Bruselako leioan Bosmamu eta Puigdemont. Zer pozik bizi diren ames batetik bestera, ezker eta eskuinekoekin batera. Carles Puigdemont magoa ere bada, bai, egia da hori. Pirim, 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 prom, pom, pom, gora eta gora beti, Carles Puigdemont. Prom, pom, pom, gurea bukatu da, eta hor konpon. Prom, pom, pom, zorte ondenei maulen, eta Durangon.